Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, antzekotasunekin jarraituz, Talesen teorema ikusiko dugu. Demagun, R eta S zuzenak ditugula, eta A, B eta C zuzenak. Oso garrantzitsua da Talesen teorema aplikatzerakoan, zuzen hauek beraien artean paraleloak izan behar direla. Beraz, Ak, A eta A' puntuak sortzen dute. B, B eta B', eta C, C eta C'. Beraz, hauekin Talesen teorema baieztatuko dugu. Talesen teoremak esaten diguna, A eta B beren arteko distantzia, berdin, B eta C-ren arteko distantzia izango dela, eta A, B' rekin, eta B eta C'. Beraz, honek esaten nahi duena, datu hauek izan da, adibidez, demagun AB distantzia, BC distantzia eta A', B' distantzia jakinda, BC dagoen arteko distantzia kalkulatu ezakegula, baina esan dakoa, zuzen hauek paraleloak izan behar dira. Beraz, hau jakinda, ariketa hau ebatxiko dugu. Demagun Jonek bere etxeko alturaren sabaia kalkulatu nahi duela, eta Jonek 1,75 metro neurtzen duela. Eta puntu honetatik Mariara dagoen distantzia 3,3 metrokoa eta luzera totala 8 metro. Beraz, Talesen teorema baieztatzerakoan 1,75 metro. Zati, hemen dagoen distantzia. A, neurtu nahi dugun distantzia, hau, zati, distantzia totala. Beraz, sabaiaren altuera, A, 4 metrokoa izango litzateke. Hau izan da dana. Gogoratu, like emun, suskribatu eta jarraitu jakindun.